Kaixo, eta ongi etorri beste yoga saio batera. Gaur, ahatetxo itxusiaren ipuina kontatuko dizuet. Eta zuek, ipuinean agertzen diren mugimendua jarraitu beharko dituzue. Prest zaudete? Hasi egingo gara. Uda, heldu da Oria ibaira. Egun, eguzkitsua da gaur. Ibaian, kua atea bizi da. Egunero, bere api gainean esertzen da bere arrautzak berotzeko. 21 egun igaro dira. Arrautzak mugitzen ari dira. 4 atetxo polit bere arrautzetatik atera dira, banan. Atetxo txikiak arrautzetatik ateratzen direnean mugitu egiten dira. Lehenengo burua. Alde batera eta bestera. Oso ondo, alde batera eta bestera. Orain burua gora eta bera. Gora eta bera. Ondoren sorbaldak. Aurrera eta atzera. Gerria ere pixka bat mugituko dugu. Primeran ari zarete. Orkatilak ere berotuko ditugu. Lehenengo bat. Eta orain bestea. Azkenik garrantzitsuena, buztana. Oso ondo, ahatetxo txikiak bihurtu gara orain. Ama atea harrituta dago. Arrautza bat oraindik ez delako kreskatu. Arrautzak bihurtuko gara. Burua ondo sartu. Arrautza hau besteak baino handiagoa eta gogorragoa da. Halako batean arrautza handi hura puskatu eta ate kumea jaio da. Hemen nago, amatxo, ni zure ahatetxoa naiz. Ahatetxo hark begiak ondo zabaldu eta bere anai-arrebak ezagutu ditu. Kaixo! Bere anai-arrebak barrez algarak hasi dira. Izan ere, azkena jaiotako ate hura ez zen besteak bezalakoa, handia eta baldarragoa zen. Egin igeri denok, esaten die amak. Oso ondo, seguru badakizuela igeri egiten. Lehenengo beso bat, eta gero beste bat. Primeran ari zarete. Atetxo itxusiak ez du bere lekua aurkitzen. Oso triste dago. Udazkena ere iritsi da Oria ibaira. Zuhaitzetatik hostoak erortzen hasiak dira. Atetxo itxusiak alde egitea erabaki du. Zuhaitza zinkuratuta dagoen leku batera iritsi da. Han, Mara txakurra ikusi du. Ahatetxoak txakurra ikusi eta korrika alde egiten du beldurtuta. Lagundu, txakurra jan egin nahi nau. Baino, bapatean, Mikel izeneko haur batekin topo egin du. Haurraren postura egingo dugu. Oso ondo. Umeak bere etxera eraman du. Eta maitasunez eta zorionez beteta igarotzen du negua. Zoritxarrez, familiak udaberrian katu bat jasotzen du. Eta honek ezinezkoa egiten dio bizitza. Kaixo, ni misikatua naiz eta oso bihurria naiz. Ahatetxo txikiak berriro bere bidea hartzea erabaki du. Aurrera joan da, aintzira batera iritsi den arte. Gure ahatetxoa oso triste dago. Lasaitzeko arnasa hartzea erabaki du. Lasai eseri eta
Hartu arnasa eta bota. Hartu eta bota. Imaginatu gure sabelean puxika badugula. Bete puxika eta gustu. Bete eta gustu. Pixkanaka gure ahatetxoa lasaitzen doa, gu bezalaxe. Ahatetxo itxusiak begiak ireki eta aintziran bere irudia ikusi du. Asko handitu da eta zisne eder bat bihurtu da. Orain ulertzen du zergatik bere anai-arrebetatik hain desberdina den. Beraiek ahateak ziren eta bera zisne dotore bat. Bera etzen besteak baino ez hobea eta ez okerragoa, ezberdina bakarrik. Zisne talde bat handik zebilen, eta orain zoriontsu bizi da bere familia berriarekin. Gaurkoz amaitu dugu, hurrengora arte!